Kaixo dan hori barriro be. Lehenengo eta behin, eskerrak eman gure txutiez, pasan hastien nahi gendun bideoak eukindaben harreragatik. Eta batik bat, jaso gendu zen erantzunegatik. Oingoan, egingo dugun ariketa, musika hezkuntzako ikasleentzat egingo dugu. Eta patroi erritmiko desberdin batzuk proposatzen doguz, sukaldeko edo etxean topa aldo zuzien materialaka zaitzeko. Horretarako, nik etxien topa duten materiala hauxe da. Alde batetik, erabiliko doguz giltz batzuk. Bigarren instrumentoa, sarten bat izango da, eta eperdizen jokotzagu motrailu bategaz. Hirugarren instrumentoa, lapiko bat hartuko dugu, eta egurrezko koliara edo sardezka bategaz bebai, eperdizen jokotzagu. Eta laugarrena eta apurtxu bet gatzago izen aldana da koliara batzuk, egurrezkoak, zein metalezkoak izenik ez. Baina ze pasaten da, hemen nik zeu zerren jot, ez da, ze alkarregaz jobi dabe. Horretarako, folio bat hartu dut, papertxu bet, eta papel hori tolestu dut erditzik. Txurro baten moduenen jot, eta euren tartien lotu dut zelo apurtxu bategaz. Kontuten eukin behar dugune da, euren artien utxune txikitsu bet geratu behar dela. Euren artien gero joteko, eskuekaz, edo belaunegaz bebai. Ariketa hau eiteko erabiliko dugun kanta, Pati Eskialfaren Run, Run, Run abestia izango da. Eta familian joko dugu. Azaldu dugu zen, instrumentu bakoitzak pertsona bakarrak hartuko dugu. Hiru basarie ez da problemarik. Hau, kenduko dugu. Horretarako, danok egon behar dugu pultzoan sartunde. Eta danok kontau behar dugu era bardinien. Horretarako, erabiliko dugu 1, 2, 3, 4. Segaitzik 1, 2, 3, 4. Danak monosilaboak izan behar direlako. Orduan, 3 hori du bihurtuko dugu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eta kontaketa horrekin, danak alkarregaz joaten gara. Orain, instrumentu bakoitzak edo zuek hautatutako material bakoitzak zer egingo duen azalduko dugu. Honek pultzoa eramango dozku. Hurrengoko patroi erritmikoa giltzena izango da. Honetarako, lehengo azalduko dugu txaloen bitartez. Pultzoa eramaten badugu 1, 2, 3, 4, txaloeko lan egiten dugu. 1, 2, 3, 4, taka, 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 1, 2, 3, 4. Orduen giltzek hartzen dugu zenien, zuek deko zuen jaberoa eskuen artien jarriko dugu, eta giltzek eskeitze itxiko duguz. Eta txalo horrekengo duguz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Azalduko dugun hirugarren patroie, sartenak eitzen deuena itzengo da. Honek zaratazko einaldeu, baina gure basu horretarako, hemen motrailuen zeuser ipini, trapu bat, edo gazatxu bet, gure basue, zaratak itxi hau eiteko. Gatza da, dekon gatzena da, jo behar ez toguzen atalatan edo partietan. Barriro kontako gu, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Gusten dozuen moduen, 2 eta 4 pultzoak esaten dugu zenien, joten dugu sartenien. Eta laugarren eta azkenengo patroia, gatzena dana. Atal hau leloan egingo dugu. Run, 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 esaten duenien abestizek. 1, 2, 3, 4 pultzoan barruen, horrela egingo deu patroiek. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Gure sukaldeko instrumentu honegaz, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.